eremu magnetikoarekin jarraituz, Ampereren legea zer dan edo zein dan azalduko dugu. Ampereren legeak ematen digu berri, lerro itxi batean zelako eremu magnetikoak zirkulatzen duen. Orduan, eremu magnetikoa kalkulatzeko, adibidez, toroide batek sorturiko eremu magnetikoa edo solenoide batek sorturiko eremu magnetikoa kalkulatzeko Ampereren legea erabiliko dugu. Ampereren legeak eremua sortzen duen horren itxura bi horien arteko erlazioa ematen digu eta itxura horrek barruan dituen intentsitate guztien baturaren erlazioa emango digu. Hortaz, itxura berezi bat, adibidez solenoide bat, espirazko direla, toroide bat, espira guzti horiek horrela donut antzeko bat eginda jartzen baditugu, guzti horiek itxura desberdina aukiko dute eta itxura mota bakoitzak edo itxura bakoitzak eremu bat sortuko du. Ampereren legeak laguntzen digu hori kalkulatzen. Sorturiko eremua sortzen duenaren itxura, ingurunea eta zenbat intentsitate pasa egiten diren itxura horren barrutik, Ampereren legea. Eta Ampereren legean oinarrituta eta espira batek egiten duena hartuta, matematika pizka bat egin da, solenoide batek mu, n, bider i. N izango da luzera unitateko espira kopurua. Edo baita jarri dezakegu mu, espira kopurua, bider zelako intentsitatea pasa egiten da, espira horietatik zati solenoide horren luzeera. Hau baldin bada, solenoidearen luzeera eta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Honek, n berdin 6 aukiko zuen, bale? Mu, 6, pasa egiten da intentsitatea zati luzeera. Logika dauka, bai? Eta toroide batek zer sortuko du? Toroide batek sortzen duena luzera jarri beharrean, jarri egingo dugu, toroide horrek daukan perimetroa, bai? Buelta oso bat ematen badugu, eta jartzen baditugu espirakor, bi, R. Eremua sortzen duenaren itxura eta zenbat intentsitate pasa egiten dira. Eremua sortzen duenaren itxura eta pasa egiten den intentsitatea. Ampereren legea eta solenoide batek eta toroide batek sorturiko eremua. Venga!